Arratsaldeon danoi, 2026ko maiatzaren 28an, maiatzeko ohiko osoko bilkurari hasiera emango diogu honako gai zerrendarekin. Lehenengo puntua 2026ko apirilaren 28ko bilkuraren akta onartzea. Onartu egiten da. Bigarren puntuan alkatetzaren dekretuen kontrola. 2026ko apirilaren 23tik 2026ko maiatzaren 24 bitartekoak. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Hirugarren puntuan tokiko gobernu batzarraren erabakien kontrola. 2026ko apirilaren 27tik 2026ko maiatzaren 11 bitartekoak. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Laugarren puntuan informazio puntua daukagu finantza eta aurrekontuei buruzkoa, hain zuzen ere 2026ko lehen hiruhilekoari dagokiona. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Bosgarren puntuan informazio puntua ere ordainketako batazbesteko epeari buruz 2026ko lehen hiruhilekoari dagokiona. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Seigarren puntua jarraian 2026 KLD laugarren zenbakidun kreditu aldaketa onartzea. Xabier mesedez, arratsaldeon. Arratsaldeon. Udal honen aurtengo aurrekontuaren barnean kreditu gehigarrien bidez kredituak aldatzeko izapidetzen ari den 2026 KALD 000000 espedientia aztertu dugu. Alkateak egindako proposamena aztertu da, baita gainerako txosten, ziurtagiri eta jarduketak ere. Urtik ondorioztatu da adierazitako aldaketa aurrekontuaren exekuzioa arintzeko lagungarria izango dela, eta horren izapidetzea bat datorrela aplikagarria zaion legeriarekin. Hau ikusita eta antolakuntzako informazio batzordeak irizpen eman ondoren, udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz erabakiko du. Lehenengoa, hasierako onespena ematea udal honen aurrekontu kredituak aldatzeko espedientiari. Kreditu gehigarrien modalitatekoa, 2026 KALD 000000 zenbakiduna. Proposamenean ageri den kapitulukako xehetasunarekin eta ondorioz 2024-2027 dirulaguntzen plan estrategikoaren seigarren eranskinaren aldaketari. Kreditu gehikuntzak. Bigarren kapituluan, gastuak ondasun arrunt eta zerbitzuetan, 1.820 euro. Laugarren kapitulua, transferentzia arruntak, 30.000 euro. Seigarren kapitulua, inbertsio errealak, 5.355.000 euro. Kreditu gehigarriak guztira, 5.465.820 euro. Baliabideak, 8. kapituluan, finantza aktiboak, diruzaintza gerakina, zenbatekoa guztira, 5.465.820 euro. Bigarrena, espedientea jendaurrean jartzea, 15 egun balioduneko epean, interesdunek, erreklamazio eta iradokizunak aurkeztu alditzaten. Jendaurreko informazio izapidea jakitera emango da, udaletxeko iragarki taulan, zein web orrian jarriko den eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko den iragarkiaren bidez. Epe hori igarota, erreklamazio horik aurkeztu ezean, aurrekontu aldaketa eta 2024-2027 diru laguntzen plan estrategikoaren aldaketa behinbetiko onartzuta hartuko dira. Eta bestela, berariezko erabakia hartu beharko da, egindako erreklamazioak erabakitzeko. Eskerrik asko, Xabier, kreditu aldaketa proposamen honen inguruan edapen gehiago jakiteko, xetasun gehiago jakiteko, hitza emango diot ekonomia eta ogasun zinegotziari, Jesus Aranari. Jesus, arratsaldeon, nahi dezunien zure da hitza. Arratsaldeon, Xabier, arratsaldeon guztioi. Gaur hemen onartzera dakargun kreditu aldaketa aurkeztuko dizuegu jarraian. Proposamen honek argi erakusten du udal gobernu honek zarauztarrei eskaintzen diena. Kudeak eta arduratsua egin duen udal gobernua gara, eta baliabideak ditugunean ambizioz jarduteko gaitasuna ere duen gobernua. Aurkezten ditugun kreditu aldaketek, 2025ko gastu orokorretarako diruzaintzako gerakina mobilizatzea ahalbidetzen du, eta inbertsio bihurtu. Herritarren egunerokotasunean eragin zuzena izango duten proiektu eta egitasmoetan. Abia puntua badugu, 2026ko aurrekontua, agintaldi planaren ildotik, besteak beste, inbertsioen norabidea markatzen duena. Gaurko proposamenekin haratago goaz, ibilbide hori indartu, eta zarautzek gaur egun dituen beharrei erantzuten dieten ekimen berriak ere martxan jartzen ditugu. Lehenik eta behin,
espazio publikoaren eta mugikortasunaren hobekuntza planteatzen dugu. Horretarako, 600.000 euro bideratzen ditugu asfaltatze planetara, 450.000 euro gehiago txertatzen ditugu 2026an Munoa soladura berritzera, guztira 900.000 euroko aurrekontua duen obra da, eta beste 600.000 euro Talaimendiko espaloia egitera. Guztira 1,2 milioiko obra da, eta 2027an beste 600.000 ipintzeko konpromiso hartzen dugu. Obra hau herritar askok eskatu duten obra da, eta herrigunetik kanpinera doan errepidea zarauztarrentzat ibilbide seguru bihurtzeaz gain, aisialdirako eta ingurune naturalaz gozatzeko aukera ere hobetuko du. Horri gehitzen zaizkio, bide azpigituren mantentze lanak, semaforoetan egingo diren inbertsioak eta espazio publikoan hobekuntzak. Herri seguruagoa, irisgarriagoa eta zainduagoa lortzeko helburuarekin. Baita kirol eta aisialdi azpigiturak ere indartzen ditugu. Bereziki, nabarmendu behar da Astiko futbol zelaira bideratutako 3,3 milioiko inbertsioa. 1,7 milioi euro 2026an eta 1,6 milioi euro 2027an. Eta azptin bertan egingo diren padel pistak egiteko aurrez genituen 450.000 euroei beste 300.000 gehituko dizkiegu. Guztira, padel pistek 750.000 euroko aurrekontua dute. Horrez gain, 100.000 euro gehiago bideratuko dira 3 aurparke berritzera. Guztira, 375.000 euro 2026an. Zaintzarako, gizarte harremanetarako eta familien ongizaterako funtsesko guneak direlako. Horrez gain, ekipamendu publikoaren eta azpigituren mantentze lanak ere indartzen dira. Ez dugu ahazten iraunkortasunaren eta efizientziaren arloa. Argiteria publikoan egingo diren inbertsioekin, ezta esanguratsuak diren eraztun berde urdinean egiten ditugun inbertsioak. Hala nola, Santa Barbarako ikuslekuan egingo den esku hartzea. Zingira elkartearentzat, diru laguntza handitzea ere aurreikusten da. Guztira, 2026ako, 37.500 euroko diru laguntza. Zingira, Zarauzko babes zibileko voluntarioen elkartea da. Ekarpen honekin, elkarteak martxan jarri nahi dituen egitasmo berriei aurre egiteko baliabideak izango ditu. Herritarren segurtasuna eta prebentzio lana indartuz. Gipuzkoako urakekin dugun lankidetzaren bidez, saneamendua eta euri uren sarea berritzeko obrak egingo dira hainbat eremutan. Besteak beste, Langako plazan, Mendilauta kalean, Zelai Ondon eta Michelena kalean. Jarduketa hauek funtseskoak dira udal espilagiturak eguneratzeko eta euri ur eta ur zikinen kudeaketa eraginkarragoa bermatzeko. Era berean, udal ekipamentuak zaindu eta hobetzeko apustua egiten dugu. Horrela, Ebroetxeako teilatua berritzeko 650.000 euroko inbertsioa aurreikusten da. Eta 2026ko aurrekontuan aurreikusita dugun brigadaren eraikinaren lekualdatzearekin lotuta, brigadarentzat biltegi ireki bat ere eraikiko da. Jarduketa hau, Amilubiko eremua libratzeko egiten da, eta eraldaketa zabalago baten parte da. Gaur egun, udal brigadaren pabelioan dagoen lurzatian, autobus geltoki berria, salmenta libreko 40 etxe bizitza, 20 etxe bizitza tasatu, ekipamentuak eta garaje publiko zein pribatuak eraikiko direlako. Guztira, gerakinetik, 5.475.820 euroko inbertsio orekatua eta gure herri ereduaren koherentea dugu aurrean. Proiektu eraldatzaile garrantzitsuak eta eguneroko beharrei erantzuten dieten jarduketak uztartzen dituena. Obra hauetako batzuk 2026ra luzatuko dira eta ondorioz gaizerrendaren urrengo puntuan 2027ko aurrekonturako 2,1 milioi konpromiso kredituak ere onartzeko proposatuko dugu. Hau da azken batean ulertzen dugun kudeaketa eredua. Baliabide publikoen erabilera arduratsua
eta Zarautz hobetzeko konpromiso irmoa. Inbertsio hauekin gure herria mantendu ez ezik, hobetu ere egiten dugu. Bizigarriagoa, jasangarriagoa eta etorkizunerako prestatuagoa. Denetik eta denentzat. Horregatik guztiagatik, udalbatzari eskatu nahi diogu proposamen hau babesteko, ziur baigaude Zarautzen bizi diren pertsona guztien ongizatearen aldeko apustua argia dela. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Jesus, eta horrekin lehen txanda zabalduko dugu. Inazio, arratsaldeon, lehen txandan zure daitza. Eskerrik asko, Xabier, arratsaldeon danoi. Bueno, kreditu aldaketa nabarmen bada, kreditu aldaketa handi bada, 5,4 milioi euro, eta kreditu konpromisotan beste 2 milioi euro. Guztira 7,5 milioi euro inguru, zarauztarrentzat bizitza hobeagoak biteko eta infrastruktura hobeagoak edukitzeko. Hau da, udal gobernuaren apostua, gaur ekartzen duen kreditu aldaketa hau da gure apostua, gehatzean urtebete horretarako inbertsioa danak inalizateko. Eta hau da, gure ustez zarauztarrek benetan merezi duena. Kirolari dagokinez, Jesusek ondo esan du, baina pixkat azpimarratzearren, alde batetik dakau astiko Zeleberrian obra, 3 milioi euro. Hemen, zarauztarrak gaur egun bertan entrenatu ezin duenak, egoera txarragatik, entrenatu ahal izango be, partidu egokia jokatu ahal izango ditue. Gero baita ere padeleko pista berria dazkau, hau zarauztarrek urte luzez eskatutako proiektu bada, eta honei irteara emango diogu aurten, kreditu aldaketa honekin, proiektua bukatu eta obrak martxan jartzian. Eta gure ustez aurrera pausu izogarri izangoa kiroletako infrastrukturak hobetzen. Ingurumenei dagokinez baita ere, beste proiektu polit bat dakau esku artean eta dela Santa Barbarako ikuslekua. Hau ez da aurtengo proiektu berri bat, baina bai saiatuko gea aurten ateatzen kreditu aldaketain eta proiektua jake indadakaunez, zarauztarrek Santa Barbarako ikusleku hobeago bat disfrutatu alizatia. Eta bestiak ere Jesusak aipatu ditu bezala, Talaimendiko espaloia, aurparke berriak, asfaltatziak, edo Ebroetxeako teiatua dazkau bertan. Hori da gure apostua, hori da gukin deun udal gobernu honekin duen plangintza, eta Jesusak lehen esan du, baliabide batzuk erabiltze ditugula, baina baita ere azpimarratu nahiko nuke, baliabide horiek erabiltzeko udal gobernu honek plangintza bat indula, eta alternatibak eta baliabideak bilatu ditula, diru iturri ezberdinak bilatu ditula, eta horrexegatik gaur ekartze deula inbertsio hauek eta kreditu aldaketa hauek mai gainea. Zarautz seguruago bat, irisgarriago bat eta definitiboki Zarautz hobeago bat eukiko deulako 2027an, 2023an genekana baino. Eta hortan jarraituko dugu. Lanian, urte bete honetan, alik eta inbertsio gehien inalizateko eta Zarautz hobeago bat eukitzeko urren gurtian. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Inazio. Lehen txandan, Garatzin, zure daitza, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, aipatu zuen bezala, gaur bi kreditu aldaketa bozkatzea gatoz, 6 eta 7 puntuak, eta oraingoz behintzat bilak batea aipatu nahiko nituzke. Hemen ikuste deulako, zuek aipatu zuen bezala, gobernu honen norabide politikoa, eta gure ustez norabide politikoa bakarra da, eta da zuen programetan agertze dian proiektua finantzatzea, eta ez ikuspegi partekatu edo adostu bat ere ikitzea. Bi espedientea guztira 7,5 milioi euro inguru mugitze dituzte, aipatu zuen bezala, eta diru hori bideratzea gobernuaren programetan agertze dian gauzak iteko. Azteko futbol zelaia, padelpista, Munoa eta Talaimendi urbanizatzeko, asfaltatze lanak, hau da, gobernuan agendan politiko egitea. Eta hori zilegi da, noski, zilegi da. Baina arguitzen ere, gurekin ez dezuela ezertako kontatzen, ez dezuela galdetzen zein gure iritzia edo zein gure ikuspegia, eta oposizioakin ez dela elkarbanatzen ezer. Soilik informatu eta listo. Honek adierazteu zein zuen gobernantza eredua. Aurrekontutan bezala, kasu honetan ez dezu gurekin ezertako kontatu eta oso zaila da, hola kreditu aldaketa bate bai babestia. Ez dugu esaten proiektu guztia gaizki daudenik eta batzukin gaina ados gaude. Baina hemen ez da planteatzen herrian ikuspegi estrategiko eta orokorri gure ustez. Proiektu zuelteak dira eta zuen programetan dauden proiektuak dira. Eta gure ustez, kreditu aldaketak tresna estrategiko bat izan beharko luke, herriaren premiak, momentuan dauden premiak egokitzeko mekanismo bat. Eta ez gobernuaren programan luzapen bat. Finantzaketa dagokionez gaina, kreditu aldaketa hauek diruzaintan gerakina erabiltze due, eta gure ustetan mintzat modu oso handi baten. 5,4 milioi inguruko kreditu gehigarritan eta 2,1 milioi euroko konpromiso kreditutan. Hau da, 7,5 milioi euro inguru aipatu ezen bezala.
Eta hori, txostenak esateun bezala, aldaketa hauek eragin negatiboa dute Zarauzko udaleko ekonomian eta 3 magnitude nagusitan batez ere. Aurrezki garbian, egonkortasunean eta gastu arauian. Horrek esan nahi du, udalaren egoera ekonomikoa okertze dela gerakina erabiliz eta zuen inbertsio hauek eginez. Eta gure ustetan mentzat ez daola ikuspegi iraunkorreako bideratuta kreditu aldaketa hauek eta konpromiso hauek. Hau dena esan da, guk kreditu aldaketa honei ezezkoa esango dugu. Eskerrik asko, Grazi. Jesus, lehen txandan zure da hitza. Bueno, nik gogoratu nahiko nuke alderdi politikoak aurkezten geanian herritaren gana programa bat egin aurkezten gerala. Eta pintzat, nik EAJ-aren izenean itzengo dut, EAJ-aren txat programa da herritarekin daukagun konpromisoa. Izan genin alderdi bozkatuena, eta beraz, badaukagu zilegitasuna programa hori aurrera emateko. Aratago, gobernua osatzeko, EAJ, PNU eta PSN artean, osatu gendun akordio bat, eta akordio horren baitan, agintaldiko plana. Baina, aratago, Zarautz 2030 prozesu bat parte hartzaile bat egin genuen, nun ámbito desberdinetako herritarrek parte hartu zuten. Parte hartze zabala izan zuen prozesu bat izan zen. Da prozesu horretatik irten zuten ardaz nagusi batzuek. Eta ardaz nagusi horietatik irten zuten hainbat hildo jorratzeko. Nik proposatzen dizuedana da kontrastatzeko agintaldiko plana eta Zarautz 2030 plana, eta bertan azaltzen dian ardatzak eta hildo nagusiak Zarauzko udalak 2026an eta agintaldi honetan jorratu dituen aurrekontutan ikusten dan, ala ez. Gure iritzia da baietz. Zati gaina hori, urtero, dakizuen bezala, Zarautz 2030 jarraipen planari jarraipen egiten zaionean, ikusten da helburu desberdinak lortzen ari diran, edo ez, eta ze egunekotan lortzen diran. Beraz, ez da dokumentu bat hor bere momentuan onartu genduna eta estanterian daukauna, baizik eta guretzat beste konpromisoko dokumentu bada eta beste lantresna bada. Beraz, badu alderdikeritek aratago herri ikuspegi bat. Eta herritaren parte hartzea bermatu da. Eta beste zerbait oso garrantzitsua nik uste esan beharra dagola. Zarauzko departamentu desberdinetan lan egiten duten teknikariak, langileak, egunerokotasunean herritarekin lanean ari dira. Berdintzaitan kultura, liburutegia, gizarte zerbitzuak, ingurumena, emakumearen etxea, kiroldegia, eta hortik jasotzen den feedbacka badakigu zer dan. Eta azkenian, orain, martxan ipintzen ari geran, obra eta osatzen ari geran beste proiektu batzuek, hain justu feedback hori ere jasotzen dute. Beraz, gure iritzia da, inbertsio hauek, erabat lerrokatuta daudela, herritarren behar eta interes nagusiekin. Eskerrik asko, Jesus, bigarren txandan Inazio, zure da hitza. Eskerrik asko. EH Bilduk esateu, ez daula elkarbanatzeik, ez daula informazio bakarrik mate duela, eta pene mateit hori entzutiak, ze gauza batzutako nazue parte hartu, nazue zer esan, nazue zein bertxio aurrera mongoian esan, baino ez dezue aurreko pausuan kontatzen. Ez dezue kontatzen gaur zemaki hauek honeak hartzeko amilu aurre atera deula. Amilu aurka agertze zeate, diru iturri bat jasotzien aurka ateatze zeate, baina gero diru iturri hortatik eukitako ondorioak itzen nahi dituzue, elkarbanatu nahi dituzue, parte izan nahi zeate. Eta Jesusek esatu bezala, zer da programa politiko bat betetzia baino, hobeagoik. Hori da guk herritarrekin 2023an hartu genuen konpromisoa, PSek eta EAJak baita ere, eta hemen ite duna da hori berrestu, herritarren alde.
Nik uste, zuek dakazuela plangintza falta, eta horrek ematit benetan pena. Zeta, gaur egungo haizian arabera, ego haizia balmado alde, ipar haizia balmado kontra, proiektu batzuk alde eta beste batzuk kontra. Inongo plangintzaik zuek ez dakazue. Gobernu honek argi eta garbi erakutsi du zein dan bere plangintza. Zein dan urte hauetako inberreko lanak. Eta hori egia demostratzen. Hori egia demostratzen kreditu aldaketa honekin, eta aurten ingoitugun inbertsio danakin. Hori da gure plangintza. Zuek ez dakazue plangintzaik, eta ez dezu euki plangintzaik, eta ez dezu eukiko. Hori da, Zarauzko EH Bilduk dakan oposizio mota. Alderdikeria zuena da. Ze zuen interesan arabera, jutesate alde edo kontra. Zuen proiektuak ikusten zein dan ona eta zein ez. Baino ez dago plangintzaik. Eta hori da benetan pena emateitena. Guk gurian jarraituko dugu. Lanian, urte bete besteik ez da behatzen, orduan ez gehalako eztabaidatan sartuko, guk lan on bat ingo dugu, eta 2027an Zarautz hobeago bat utziko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Inaxio. Bigarren txandan, grazi, zure daitza. Bueno, nik uste eztabaidan zuzartu zela. Zuzenian, orduan, horrei aparte utzita. Gauzadan bai nahiko non argi esan, dala milioiko lurrak saltean etxebizitza pribatuak iteko horren aurka agertu gala. Bigarrena esan nahiko nuna da plangintza babadakaula eta guke bai horregatikan aurkezte dela gure programa zuek aipatu zuen bezain bestetan. Eta kontua dela, ez dakitela gogoratzen zehazten, baina guri ere bai herritarrek boskatu indiguela. Alegia guk programan aipatu ditugun gauzake bai iteko herritarrek guri ere eman diguela. Orduan guk esate duen momentuan ekarpenakin nahi ditugula edo informazioa bakarrik emate zuela zuek hori ala da, ze ez dezu egin momentuan galdetzen guk gutxienez ze iruditzen zaigun o zertan ikuste deun diru gehiago o gutxio erabiltzia. Orduan, nik uste baita ere zuei astu ite zaizuela, guri ere boskatu indiguela. Eta orduan, zuen programa aipatu zu eta nik esan eta ziratikan zilegi dala programa aitia, baino nik uste errealitateak eta egunerokotasunak ebai izan berdula kreditu aldaketa honek, leno aipatueten bezala, herramienta bat, egunerokotasunean zehar emate dian aldaketa guzti hauek txertatu berdituna eta ez soilik programa elektorala betetzeko. Orduan, hori esan da, neko, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, grazi. Jesus, bukatzeko bigarren txandan zure daitza. Inaxio, zurekin gauza batian esan ados. Eta esan dezu EH Bilduk haizian arabera, batzuetan bai, bestean ez. Nik esate izut, hemen nik ikusi dona dala, diala el doktor no. Beti ez. Eta gaur ere, bazaukaten aukera, esan dezagun, zuripen ematen zizun hori, hain justu, bazaltzia ez, inbertsio zerrenda zabala, eta nik ez dut entzun guztietatik ere, bat edo beste, egokia izan zitekenik, edo ez. Bere osotasunean, batzuk bai eta besteak ez, baino aipatu gabe. Vale? Orduan, oso ondo, hori da betitezuna, ez guzti. Ez amilubin, ez aurrekontutan, ez hemendikan pasatu dian, hainbat gauzatan. Orduan, hori kontutan hartuta, azkenian, da, sarera ingudanean, garbi azaldu dugu. Hemen, udal gobernua dago, bai, etorkizunera begira, eta bai, egunerokotasunari begira, besteak beste, erabakiak hartzen dituna. Eta erabaki horiek gauzatzen dituna. Batzutan, akaso, bale, igual ez dugu asmatuko, baina hartu ezazue, 2008an zegoen Zarautz eta hartu zazue gaur egun dagoen Zarautz eta atera kontuak. Hemendik urte betera herritarrek erabakiko dute. Eskerrik asko, Jesus, eta honekin bozkatu egingo dugu 6. puntua. 2026 kreditu aldaketa 4. zenbakiduna onartzearen aldeko bozkak. 11, aurkakoak 8, onartu egiten da. Jarraian 7. puntua. 2026ko KLD 6. zenbakidun kreditu aldaketa onartzea. Xabier, mesedez? Udalonen aurtengo aurrekontuaren barnean, konpromiso kredituen bidez, kredituak aldatzeko izapidetzen ari den 2026 KLD 00000600 espedientia aztertu dugu.
Ikusita jarduneko kontu hartzaileak egin duen txostena eta espedientean dauden dokumentuak eta antolakuntza informazio batzordeak irizpen eman ondoren, udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz erabakiko du. Lehenengoa, hasierako onespena ematea udal honen aurrekontuko kredituak aldatzeko espedienteari, konpromiso kredituen modalitatekoa. 2026 KLD 00000600 zenbakiduna, proposamenean ageri den partidakako xehetasunarekin. Kontu zeila, partida izendatzen da, azalpena Munua Soladura. 2027 urteko zenbateko ekitaldiko zenbatekoa 200.000 euro. Urrengo kontu zeila, azalpena Azteko futbol zelaia. 2027 ekitaldiko zenbatekoa 1.300.000 euro. Urrengo kontu zeila, azalpena Talaimendiko espaloia. 2027ko ekitaldiko zenbatekoa 600.000 euro. Guztira, 2.100.000 euro. Bigarrena, espedientea jendaurrean jartzea, 15 eguneko balioduneko epean, interesudunek erreklamazio eta iradokizunak aurkeztu ahal izan ditzaten. Jendaurreko informazio izapidea jakitera emango da, udaletxeko iragarki taulan, zein web horrian jarriko den eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko den iragarkiaren bidez. Epe hori igarota, erreklamazio horiek aurkeztu ezean, aurrekontu aldaketa behin betiko onartutzat hartuko da, eta bestela, berariazko erabakia hartu beharko da, egindako erreklamazioak erabakitzeko. Eskerrik asko Xabier, txanda zabalduko dugu. Inazio, lehen txandan zure daita. Nik motxian, galdera bat. Errexe jarriko izuet. 3 proiektu hauetatik, zein ikuste zuen gaizki? Munako Soladura, Aztiko futbol zelaia, o Talaimendiko espaloia. Eskerrik asko Inazio, lehen txandan, ez dago erantzunik. Lehen txandan neuk hartuko detitza. Hain zuzen ere, gaur EH Bilduk agertu duen jarrera kreditu aldaketa hauekiko ez dalako berria. Ez da berria. Enau harritu. Gaurkoan, garbi usten dut geratzen dela, Zarauzko udal gobernu sendo bat dala, Euskal Alderdi Jeltzaleak eta PS Euskadiko Ezkerrak amankomuneko proiektu bat adostu genuela eta azken egunera arte burutuko degula elkarlanean. Eta horrek erakusten du gure konpromisoa, gure iritzi desberdinen gainetik herria jartzen degula eta herritarren biharrak, eta horrekin aurrera egingo degula geratzen zaigun azken urte honetan. Eta lan nahiko nuke, ondo bukatzia, albada proiektu guzti hauek martxan jarrita. Naizta bukatuta ez egon batzuk, datorren urtean, ea danak martxan ikusten ditugu. Hori izango litzateke nire nahia, nolabait gure konpromisoaren eta elkarlanaren frutu izango dalako EH Bilduren aurrean. EH Bildu gaur erakutsi digu beste behin ere zein da beraien jarrera. Eta da nora eza. Alegia, edo zein dala hartzen dugun bidea, nora ez. Nora eza, nora joan markatzen degunean, erantzuna ez. Eta argi geratu da gaur, Zarauzko babes zibila diru laguntzari ez esan diolako EH Bilduk. Munoako Soladura berritzeari ez esan diolako EH Bilduk. Astien futbol zelaia eta padel pista berriak egiteari ez esan dio. Aurretik esan zion bezala, asti zabaltzeari ez esan zion bezala. Aur parkeak berritzeari ez esan dio gaur EH Bilduk. Ebroetxeko teilatua berritzeari gaur EH Bilduk esan dio ez. Brigada biltegi berria egiteko kreditu aldaketari ez esan dio. Naizta horrek ekarriko diun Zarauzko autobus geltoki berria egiteko modua. Horri ere ez esan zion.
Eta enango harritu zuen noraezak gaurkoa déjà vu bat dalako. Hain zuzen ere, badakizu eze gertatu zen lehen urtean pleno honetan bertan maiatzan. Santa Clara berritzeko kreditu aldaketari esan zion niotela ez. Esan zion nioten ez maiatzeko. Eta klaro, Santa Clarako proiektua EAJaren noraezaren adibide. Noraezaren adibide. Nork ez daki nora di joan hemen? EAJak badaki kreditu aldaketa eskatu Europako 3 milioi lortzeko Santa Clara berritzeko. Urte bete pasa eta ekintzak mai gainean. Emaitzak mai gainean. 3 milioi Europako 3 milioi Santa Clara berritzeko obra bukatzen. Eta zuek esan zenioten, ez. Etzenik itelako obra bukatu alko zian, epe luzapenak bermatu alko zian, beti aitzak idea jartzen, ez esateko. Nei ez diote pena ematen. Inaxio, guk badakigu nora goazen, eta gu bagoaz. Beraiek nora ezean jarraituko dute, eta beik jakingo dute norekin nahi duten nora ez horretan aurrera jarraitu. Eskerrik asko. Bigarren bueltako aukera, Inaxio. Bai, pena emateit. Baina pena emateit, nahi ez erantzutia da Zarauztarrei ez erantzutia, aber lista honetako ze proiektu ez desuna egitea. Eta nik erantzungo izuet. Danak nahi egitea. Ze ados zaudete, guk proposatutakoakin. Eta horrexegatik ez dezu ekartzen proposamen bat, eta horrexegatik ez zaizu beste zer gehatzen kontra bozkatzea, baino ez erraz. Osea, eskerrik asko. Eskerrik asko, Inaxio. Bigarren bueltan, garazi? Ez. Bani, bigarren buelta partekatu nahi dezuekin, lehenengo buelta mukaeran aipatu duten ari heldu, eta EH Bilduk 2025ko maiatzaren 29ko udalbatzarrean Santa Clara berritzeko kreditu aldaketan ez bozkatu zuenean, EH Bilduk publikoki kritikatu zuen Santa Claran inguruan udal gobernu honek egindako kudeaketa txapuza bat izan zela. Bueno, jakizue eta gonbiatuta zaudete, ondarea orain ekimena dagola dituta datorren aste azkenerako, ekainaren 10ean, aldundiak deitu du, eta guk guzti handiz baiet esan diogu, Santa Claran zarberritzea eta ondare balioaren zaintzaren eredu delako Santa Clara, eta proiektuan funtseskoak izan direlako jatorrizko espazioaren irakurketa, materialen zaintza eta dauden elementuen balioa nabarmentzea, esku hartzen neurtu izan delako, ondarea eta erabilera berria bateragarri eginez. Santa Clara gaur egun errealitate bat da, lehen zatia, martxan jarriko deguna uda honetan, eta gonbiatuta zaudete zuek ere, ezetza eman zenioten proiektu hori ezagutzera. Eta hau esan da, bozkatu egingo dugu, Zazpigarren puntua. 2026 KLD 6. zenbakidun kreditu aldaketa onartzearen aldeko bozkak. 11. Aurka, 8 onartu egiten da. Jarraian, 8. puntua. Lokalen erabilera udal etxebizitza tasatuera aldatzeko udal ordenantzaren eguneratzea hasierako onespena ematea. Xabier, mesedez? Zarauzko udalak beharrezkotzat jotzen du lokalak udal etxebizitza tasatu bihurtzeko ordenantza berrikusi eta eguneratzea. Ordenantza eguneratzea proposatzen da, bizigarritasunaren eta etxebizitza babestuaren arloan indarrean dagoen araudira egokitzeko eta zarautzen bizi partaidetza prozesuaren ondorioetako batzuk jasotzeko. Zarauz lurreko eta hirigintza eta ingurumen departamentuko teknikariek idatzi dute ordenantza eguneratzeko testua. Zirriborroari aurreti asko konsultaren kamitea egin zaio. Prozesuan zehar jasotako iradokizun bakarrari buruzko txostena eginda, eta hura ezestea proposatu da. Gaia esertu ondoren eta lurraldeko informazio batzordeak hala proposatuta, udalbatzak gehiengoz edo hau batez, honako hau erabakiko du. Lehena, hasierako onespena ematea, lokalak udal etxebizitza tasatu bihurtzeko ordenantzaren berrikuspen eta eguneraketari. Bigarrena,
Espedientea jendaurrean jartzea, interesdunek aukera izan dezaten alegazioak aurkezteko. Jendaurreko erakustaldia 30 egunekoa izango da, eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udaleko iragarki taulan eta web orrian iragarriko dira. Erreklamazio eta iradokizunik aurkezen ez bada, ordenantzaren aldaketa behin betiko onartzutzat hartuko da, eta ez da beharrezkoa izango berariaz beste erabakirik hartzea. Hori bai, indarrean sartzeko testu osoa argitaratu beharko da Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Eskerrik asko, Xavier. 8. puntu honen inguruan xetasun gehiago jakiteko, Garbine Oiarbide hirigintza zinegotziari emango diot hitza. Arratsaldeon Garbine, nahi dezunean zure da hitza. Eskerrik asko, Xavier, eta arratsaldeon guztioi. Bueno, gaur, lokalak etxe bizitza bihurtzeko da ordenantza hau 2010ean onartu zen lehenengo zarautzen, eta bere sorreratik bi helburu nagusi izan ditu. Bi helburu mantendu dianak. Batetik, etxe bizitza tasatuen eskaintza handitzea, hau da, presio mugatua daukaten eta ohiko etxe bizitza izateko bete beharra daukaten etxe bizitza kopurua handitu ahal izatea, eta zarautzen utzik dauden lokalei erabilera bat ematea, eta horrela eraikitako ondareari behar bezalako aprobetxamendu ateratzea. Beti ere, tokiko merkataritza jardueraren babesarekin bat etorriz, ura babestea ezinbestekotzat jo baitugu beti. 2021ean onartu zen orain indarrean dagoen ordenantzaren berrikuspena, eta lehenengo 10 urte horietan lizentzia gutxi eman bazian ere, harrezkero eskaerek gora egin dute. Gainera udalaz gaindiko araudian ere aldaketak izan dira, 2022ko Eusko Jaurlaritzaren bizigartasun dekretua adibidez, eta ordenantza berrikusteko beharra azaleratu da. Lehenengo pausoa izan zen, 2023an hasi eta 2024an bukatu genuen etxe bizitzaren egoerari eta etxe bizitza eta apartamentu turistikoen eraginari buruzko azterlana egitea. Bertan aztertu zen, besteak beste, zenbat lokal bihurtu ziren etxe bizitza eta zein zen auzoz auzo lokalen egoera. Bigarren pauso batean, zarautzen bizi prozesua jarri genuen martxan eta bertan landu genuen gaia baita ere herritarrekin. Eta azterketa eta partaidetza prozesuko emaitzak oinarri hartuta eginda gaur onartzera dakargun proposamen hau. Egindako aldaketei dagokienez, honakoak azpimarratuko nituzke. Lokalen zerrendan ez dago aldaketa handirik esanguratsuena, Arizbatalde plaza eta Zuberoa kaleko hainbat lokal sartu direla zerrendan. Bizigartasun baldintzei dagokienez, zuzenean erkidegoko araudira jotza erabaki dugu gure ordenantzan murriztaileagoa izatea baztertuz. Egun turismo ostatu erabilera duten lokalak, hau da apartamentu turistikoa, aterpetxe eta antzekoak, etxe bizitza erabilerara egokitzea erraztu dugu, noski bete beharreko gainerako araudia betez. Bestalde, lokalak 2 urtez jarduerarik gabe egotearen bete beharretik salbuetsi ditugu baita ere egun turismo ostatu direnak etxe bizitza izatera pasatzea errazte alderan. Bateraezinak diren jardueretatik gorde beharreko 5 metroko distantzia mantendu dugu, baina hor ere aldaketa bat egin dugu, eta bateraezinen zerrenda hortatikan kendu ditugu ostatu erabilerakoak. Hau da, lokal baten ondoan apartamentu turistikoa baldin badago, ez da eragozpena izango etxe bizitza bihurtzeko. Erabilera erregimena ere indartu da, espreski ezarrita erabilera aldaketaren ondoriozko etxe bizitzak ezin izango direla erabilera turistikoetara, sasoiko alokairutara edo prekarioko erregimenean lagatzeko erabili. Eta esan bezala azken urteotako esperientzatik ikasita hainbat egokitzapen tekniko ere egin dira. Araudi berrira egokitzeko edo urteotan aurkitu ditugun zailtasunak eta oztopoak gainditzeko. Jasotako ekarpenei dagokionez, jendaurrean jarri ostean, ekarpen bakarra jaso da, idazkariak aipatu duen bezala, Euromar eraikineko lokalak egokitzat hartzeko etxe bizitza tasatu erabilerarako, baina aztertu ondoren, ondorioztatu da ez dela egokia, bai lokalen ezaugarriengatik eta baita kokapenarengatik, ere inguru hortan ez dagoelako merkataritzara bidera daiteken lokal askorik. Jendaurrean jarritako dokumentutik zenbait aldaketa egin dira, udaleko alderdiekin egindako lanketaren ondorioz EH Bildukala eskatuta, zenbait zehaztapen egin dira testuan, eta Zuberoa kaleko zenbait lokal sartzea ere erabaki da azkenean. Eskerrik asko Garbine, honekin lehen txandan zabalduko dugu, Ignacio, lehen txandan zure daitza. Esker Xavier,
Bueno, lokalen erabilera udaletxebizitza tasatutara pasatzeko ordenantza hau ondo ikuste deu, beraz buk alde bozkatuko deu, baino ezin dugu gezurrik esan. Azken finean hau ez da neurri definitibo bat, da etxebizitza arazoa konpontzeko, esku jartzean neurri txiki bat gehiago, baino gure ustez aurra pausua da, eta etxebizitzako arazoan alde miteu. Eta helburu zuaz batekin lanian jarraitze dugu, dala zarautzen bizitzea merezi deula danok. Garbinek ondo ipatu ditu, baina neurri nagusien artean bi daude, gure ustez garrantzitsua dianak. Alde batetik, apartamentu turistikoak etxebizitza tasatu bihurtzeko erraztasuna ematea, horrekin guztiz ados gaude, eta aldi beria baitare Zarauzko lokal komertzialak eta merkataritza defendatzen jarraitze dugu. Beraz, guztiz ados. Eta etxebizitza bain danon ahotan daon tematika da, bai EH Bildu, EAJ bai, bain enteratze gara igezinen gaineko zerga, ondasun igezinen gaineko zergan errekarguan alde zaudetela baitare, eta postegea gure proposamen horren aldeotiakin. Beraz, jarrai ezagun benetan lanian, jarrai ezagun etxe bizitzan alde lanian, eta tresna egoki danak erabiltzeitugun, eta neurri hauek hartzeitugun eskuartian, zarautzen bizializateko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Inazio. Itziar, lehen txandan, zure daitza, arratsaldean. Horria. Arratsaldeon denoi, mila esker. Bueno, lokalak etxe bizitza bihurtzeko, etxe bizitza izateko toki egokienak etezkigu iruditzen oro harre, baina batutan bai irisgarritasun arrazoiengatik edo izan daitezke, egokiago iruditzen izkigu lokalak baino lehenengo solairutik gorako etxe bizitzak. Baina hala izanik ere uste dugu beharrezkoa den neurri badala, ordenantza hau ontzat emate deu, etxe bizitzarekin daukagun arazoa haindalarria, ertz guztietatik eragin behar degulako, eta soluzio biderako, Inazioak esan du bezala, beste neurri bat delako. Oen dela, aste batzuk irakurri genuen prentzan, penintzulako herri garestiena dela Zarautz, metro karratu garestiena duna, eta, badakigu etxe bizitzaren arazoa oso larria dela leku guztitan, baina, Zarautzen guendikan eta larriagoa daukagu momentu enten. Eta dano dakigu, etxe bizitza bat ez eukitzeak ze suposatzen duen. Etxe bizitzak emateu bizi segurtasuna, oinarrizko baldintza bada horretarako, eta horreatik, horrei aurre egiteko hainbat neurri hartu behar ditugu, aktibatu behar ditugu, eta, gaur bozkatzera goazen hau, lokalak etxe bizitza bihurtzea, horietako neurri bat handa. Askotan entzun dizuegu gobernu honetan, etxe bizitza planeri buruz hitz egiten, pleno honetan askotan, baina orokorrian plan hori etxe bizitzak eraikitzea izan da, eta guk uste dugu etxe bizitzak eraikitzea beharrezko dela, baina bat, ez zein motatako etxe bizitzak, eta bi, ez dela nahikoa etxe bizitzak eraikitzea bakarrik. Neurri gehiago hartu behar direla. Eta aste honetan jakin dugu, alokairurako abestutako etxe bizitzak eraikitzeko hitzarmena onartu dezuela TGB-n, eta jende aurrean jarrita dagoela ikusi dugu, asko posten gara ala izateaz, mota horretako etxe bizitzak eraikitzea baita bidea gure iritziz, beraz primeran. Baina, esan dut, neurri gehiago hartu behar direla, zeren badaude aplikatu daitezken hainbat neurri, egingarriak diren gauzak, etxe bizitzak egiteaz aparte, hemendik eta handik bultza behar da, zerbait lortu nahi badeu. Ere ikusten ari gara, etxe bizitzak eraikitzearekin bakarrik, ez dugula lortzen presioak gora ez egitea, hori Zarautzen daukagu adibide garbiena, horretik handiogu neurri ezberdinen kombinazio bat dela behar duguna. Eta, neurri horietako bat, askotan entzun diguzu hemen esaten, Zarautz gune tensionatu izendatzea litzateke, ez dugu lertzen hori oraindik nola dagoen aktibatu gabe, gune tensionatu izendatzeak horrek beak ere ez du soluzionatuko arazoa beak bakarrik. Bere hortan, baina neurri batzuk aktibatu alizatea albidatuko du, izan ere neurri batzuk aktibatzeko ezinbesteko baldintza da gune tensionatu izendatu egotia herri bat, adibidez, presioei mugak jartzea herri hontan behar berrezkoa ikuste duna horretik, ez dugu lertzen hori ez egitea. Ordenantza honetan zentratu, zuek esan dituzue baldintzak,
Ez du lehendik zegoenetikan hainbesteko aldaketarek suposatzen, gaur bozkatzera guazen lehendik zegoenaren eguneraketa bada, eta indian eguneraketa hoiekin ados gaude. Ados gaude lehendikan zeuden baldintza batzuk baita ere, lokalak etxebizitza izatera pasatzen dienean, etxebizitza tasatu izaera edukitzarekin, hori oso ondo iruditzen zaigu. Baita ere etxebizitza bihurtutako lokal hori erosteko lehentasuna udalak edukitzea. Egokia uste dugu espekulazioa saiesteko ezinbesteko neurriak direla bi hoiek, baina bueno, hoiek lehendikan ere bazeuden ordenantzan. Gaur onartzera goazen ordenantzan, planoa berritu da zerbait, Garbiñek ondo esan duen bezala, eta beste aldaketa batzu daude, eta guretzako bat, biok aipatu dezuena da, baina garrantzia emate dioguna da apartamento turistikoena. Bizigarritasun baldintzak betetze dituzten apartamentu turistikoak, beste kasutan aktibitate ekonomiko bat geratzen danean 2 urteko epealdi bat itxoin behar da etxe bizitza izatera pasa ahal izateko, eta kasu hauetan apartamentu turistikoak dianean, baina bizigarritasun baldintzak betez, diala Jaurlaritzatik datozen baldintza batzuk, zuzenean etxe bizitza izatera pasa daitezke eta egia esan ondo iruditzen zaigu hori ere. Lehendik ere bazegoen ordenantza bada, eta Garbinezuk esan duzu azken bolaran gehiago moitu dela, nik egia esan azken hilabete hauetako datuak ez dazkit, baina izan da ordenantza bat arrakasta handirik ez du nahi izan zarautzen, eta uste dugu hori ordenantza eguneratzeaz gain, ondo iruditzen zaigula berriz diot, aukera hau erabili ahal izateko, erabili izateko edo gehiago erabiltzeko sustatu beharko lukela udalak, informazioa emanez, dana dalakoa. Baina, bueno, orokorrian edo guztiz alde gaude kasu honetan, beraz, ez gea doktor no izango gea doktortzi kasu honetan eta alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko, lehen txandan, Garbine, zure daitza. Barkatu. Eskerrik asko, Xabier. Bueno, pozten naiz gaur, hau bat ezaterako dugula orduan ordenantza hau, eta beti da pozgarria. Bueno, orkezpenean aipatu eten bezala, lanketa sakon baten ondorioa da ordenantza honen moldaketa, teknikoki landutakoa eta talde politikoen eta herritarren ekarpenak jasotzen dituena. Ukaezina da, etxe bizitzaren gaiak zarauztarrak arduratzen dituela, gaituela, eta udal gobernu honek arduratzeaz arago, ardurak hartu ditu, arazo honi irtenbideak bilatzeko. Erpin asko dituen gaia da, eta gure ahalegin guztiak jarri ditugu erpin guzti hori heltzeko. Bide horri izanik, udal gobernu honek daukan etxe bizitza plana. Gai konplexu bati ezin dakiok irtenbide errazik eman, eta ahaleginak egin ditugu ez soilik etxe bizitza babestuen eraikuntzan, baita ordenantzako betzeko lanean ere, eta etxe bizitza turistikoei mugak jartzen baita ere. Ez dugu improvisaziotik lan egin eta ez dugu improvisaziotik lanik egingo. Bide horretan ordenantza hau beste pauso bada, baina ez noski azkena. Agintaldi honen hasieran egindako azterlanak eta herritarrekin egindako hausnarketa partekatuak ezarritako bidetik goaz. 2016tik eskuartean dugun etxe bizitza planean urratsak egiten. Etorriko dira oraindik lantzen gabiltzan ostatu erabilera arautzeko plan orokorraren aldaketa, besteak beste segregazioak errazteko hirigintza arauen aldaketa, Eusko Jaurlaritzarekin aipatu den hiritako hitzarmena eta hortaz aparte baita ere etxebide eta biziguneko hitzarmenak ere berritzeko dauzkagu. Etorriko dira horiek denak eta lasterrekin diogu baita ere eremu tentsionatu izendapenaren eskaerari. Eskerrik asko, Garbine. Bigarren txandan, Inazio, zure ditza. Itziar, esan dizue, etxebitzak eraikitzea buruzko hori ez, etxebitzak eraikitzea bakarrik ez dela soluzio definitiboa eta ados horrekin, baina ez dakit benetan irakurri zuen proposamena Euskal Herriko etxebizitzako arazoai aurreiteko. Eta da, etxebizitza eraikitzea. Zuek esatezue, 10 urtetan arazoa konponduko zuela eta gehien bat eta nagusiki etxebizitza eraikiz. Hori da neurri nagusiena. Beste neurri batzuk bai, baina neurri nagusiena hori. Eta guain arte beti edo beti kontra egontzeate etxebizitzak eraikitziaz, baina guain alde, osea, bueno, ona da baita ere, enekin hori zuen programa elektoralian zeonikan, baina horrek adierazte berriro interes partidista bat besteik ez dela.
Beste gabe, ordenantza honei dagokionez, eskerrak eman etxebizitza departamentuai lan honegatik eta zorien baita ere Garbine, hau batez, ateatzeagatik olako ordenantza bat, gaur egun ez dalako erresa, udal batzako zinegotzi danok ados egotia, eta hori da lan hon baten seinale. Xake, zorionak. Eskerrik asko Inazio, bigarren txandan Itziar, zure da hitza. Ez dakit merezi duen erantzutia ere, baina erantzungo izutze gaur zenbrauta torri zida Inazio. Irakurritakat, oso ondo irakurritakat. Eta ez da neurri nagusia hori. Neurri garrantzitsua da, baina beste neurri asko ere badaude. Eta nik esan detenakin ez dihoa kontra inolaz ere. Esatet, ez dala nahikoa hori. Eta gure EH Bilduk aurkeztu duen proposamenian, beste neurri asko ere nahi basu egon batien gelitzegat esplikatzizkizut. Vale? Eta komentatu nahiko nuke Garbineren hitzartzia eta baita ere aste honetan atzo ustete PNV-ren albiste bat ezagutu deu, nik ustete EH Bilduren agerraldi baten erantzun gisa datorrena, ala ulertze behintzat. Guk hori jartezun gukako albistean ez dakitzuek esan da, beak pentsatuta, baina bueno. Berdin du, nik pentsatze eta horren erantzuna dela, eta gukan erori jartzezun horrek esan nahiko guzuek espadazu esan, behaiek ere hori pentsatu dela. Kontua da, Zarauzko EH Bilduk etxe bizitza arazoaren aurrean horabide aldaketa baten beharra zeitzein gendula, proposamen batzuk ere egin genituela, eta zuek ateatzuela albiste bat, zuen lanketaren defentsan edo berresteko albiste bat dana atzo bertan. Baina, kurioso egintzaizkigu hainbat gauza, eta esango dezergatik berriz ere, albiste horrek eraikuntzan dauka pixu nabarmenki handia, zuen berrezpen horretan, berriz ere eraikitako etxebizitza zerrendatu duzue, eta ez hori bakarrik eraikitzeko daudenak ere zerrendatu dituzue pleno honetan askotan gertatu den bezala beraz, gure agerraldiari arrazoia ematen diozu. Baina kuriosoa da baita ere, albistean ez dela etxebizitza librerik aipatzen, bakarrik etxebizitza babestuai eraiki izan balu bezala agertzea, libre edo merkatuaren araberako sustapenik espalitzeun bezala, baita ere deigarri jaintzaigun komentari bat ez deigabe, indialako. Eta aipatzen dituzu baita ere, eraikitzea ez den beste neurri sorta bat, zauen neurri jabalira bezala, baina kuriosoa dela esate duze, astu zaizuen neurri horiek ze modutan hartu diren aipatzea, astu zaizu esatea etxe bizitzari buruzko ikerketa 2023ko gure mozio baten ondoren jarri zen dutela martxan, aurrera atera zena, baina zuek, PNV-ek hain zuzen ere abstenitu egin zinetena. Astu zaizu esatea lizentzia berrien moratoria guk sartutako eta PSek babestutako mozio baten ondorioz edo ondoren hartutako erabaki badela, guk 2025ko apirilean ekarri genuena plenora eta zuek kontra bozkatu zenuena. Astu zaizu esatea, 150ko etxe bizitza hutzen errekargua behin eta berriz eskatu dugun neurri bat izan dela, eta zuek, behin baina gehiagotan, marra gorri bezala jartzen zen igutela negoziatzen edo izketaliak eukitza genuen. Eta azkenean, neurria martxan jartzea erabaki duzuela, eta gu asko posten gara, PSek horretara behartuta. Azken urtetan guk eskaera hori ez dugu egin, hain justu zuen marra gorria zela, hain bestaldiz esan zen igutelako, eta eragiteko modu ezberdinak aztertu, eta beste modu batetara eragiten saiatu ginelako, kontsumoaren salbuespena kentzen, ea modu horretan adostasun batea iristerik bagenun, ez genuen lortu neurri horrekin ere, eta guain nun da 50ko errekargoa jarri duzue. Eta hori esaten agertze zeatea, baina urtetan eskatu den gauza bada, eta zuek hitzoiek erabili izan dituzue marra gorria dela hori zuentzat. Badago beste neurri bat, pleno honek 2025ko martxoan onartutako, haindik abian ez dela eta hainbestaldi zitzen deuna, gaur bertan ere bai, bakizu ez eta zain nahi zen, gune tensionatu izendatzarena, esate dezu orain martxan jarriko dela, osondo, perfecto. Eta badaude gauza batzuk, astu ez, baizik, derrepente txistiratik atera direnak, obintzat, guk horren berri ez dakonak. Gunez pensionateko izendatzeko prozedura aipatu dut, udaletxe bizitza tasatuenen ordenantza eguneratzea gehieneko presioa jaisteko aipatzen dezue, hirigintza aldaketak egitea etxe bizitza bandaketak errazteko. Guk horiek lantzen ari zaretenek ez dakigu, baina aibazeate oso ondo baitare, oso ondo. Baina, ikusiko dugu ez, eta lanketa hori guztiak egiten nahi baseate benetan oso ondo,
Baina berriro, gutxiora bera, garasik esan dunakin lotukoet, oposizioko taldeak hori ez jakitea lantzen ari zeratenik ere, benetan kezkagarria iruditzen zaigu. Obitako bat, ez dezue landu eta guain lantzen ari zaretela esate dezue, ez legokena ondo, edo aizate lantzen baina guk ez dakigu, eta hori ere ez zaigu bat ere ondo iruditzen. Baina, albiste honen pixka bat irakurketa orokorrau inondoren, berriro, bukatuko gure baiezkoa adirazten, ordenantza honen aldaketarekin ados gaudelako, ordenantza honekin ados gaudelako, eta momentu enten egitedian aldaketa txiki hauek, ez dialako baina handiak, baina aldaketa txiki hauekin ados gaudelako. Eskerrik asko Itziar, bigarren txanda izteko, Garbine, zure gaitza. Eskerrik asko, Xavier. Lehenik eta behin argituko dizut Itziar, mundua ez da bilela EH Bilduren bueltan, eta zuek gai baten inguruan atera zeratelako, eta gu ondoren atera gehalako ez du esan nahi erantzun badenik, gu gure plangintza dauzkagu, eta gure erabakiak hartzen juten geha, eta zuek atera zeratelako ez du atzera ingo gure plangintzan, eta hori alaxe zegoen pentsatuta, eta alaxe atera dugu. Etxe bizitzan ere ikuntzan azpimarra jarri dezute, guk ala jartzen dugula, eta ipatu ditugula beste hainbat gauza, ez dakitzuek ez dituztenak ezagutzen. Ipatuko ditut, agintaldi honetan egindakoak, ez nahiz atzera jungo. Eta noski, etxe bizitzak ere ikitzia gauza garrantzitsua izan da, eta izaten jarraituko du. Baina, nik uste gaurko arratsaldian ja dagoeneko aipatu dela behin baino gehiagotan, 2023an agintaldia hasi berritan, etxe bizitzaren inguruko azterlana martxan jarri genuen. Zuek eskatu zenuten azterketa bat etxe bizitzaren inguruan, guk zabalago egin genuen, beste hainbat gauza ere ikertu genitun. Zuen iritzia da beti, guk zerbait egiten dugunean zuen eragin ez dela, nik esango izut guk gure planifikazioa dauzkagula eta gure plangintzan baitan egiten dugula lan. Zuek pentsatu nahi balen badezute zuena dela, zuentzat. 2024an aurkeztu genuen, aipatu azterketa hori, etxe bizitzaren egoeraren eta etxe bizitza eta apartamentu turistikoen eraginaren inguruko azterlana. Nik uste etxe bizitza eta apartamentu turistikoak etzen dituzela aipatzen zuek zuen eskaera hartan. Eta hori aurkeztearekin batea iragarri genuen herritarrekin aztertuko genuela azterlan hori eta partekatuko genula bereiekin. 2024an onartu zen Hirita Milubiko eremuko plan orokorran aldaketa puntuala, zuen aurkako bozkakin, noski beti bezala. Planak jasotzen zituen, Amiluen 20 etxe bizitza tasatu inguru, eta Hiritan 150 alokairu babestuko etxe bizitza eta 100 zuzkidurako bizitoki. Baita 40 etxe bizitza libre bai. Ez dugu eskutatzen, etxe bizitza libriak ere egiten dira eta egin behar dira, mundu guztiak ez ezin duki etxe bizitza babestu bat. Zerbaitekin finantzatu behar dira gainea, gero azpigiturak. Nik uste Zarauztarren honeako azpigiturak gainea diala. Aldaketa hori onartzea zela, alkatea eta bilok izan ginen etxe bizitza zuzendariakin, dagoeneko Hiritako sustapenak bereien esku jartzeko. 2024 urrian, Zarauzko hiri antolamenduko plan orokorran interpretazio irizpideak aldatu genitun, etxe bizitza turistikoei zegokienez. Horrek eragin du etxe bizitza turistikoen lizentziak ematea zailtzea, eta horrekin batera gaina azterketa bat egin genuen departamentuan etxe bizitza turistikoen plakak zeuden eskaratzetan, ikusi genuen Eusko Jaurlaritzan erregistroan zaudena baino gutxiago zaudela, Jaurlaritzakin partekatu genuen datu hori, eta horren ondorioz, erabilerarik ez zeukaten etxe bizitza batzuk identifikatu genitun, eta gaur-gaurkoz, momentu hortan, azterketa egin zanean, 187 etxe bizitza turistiko zeuden Zarautzen, geroztik gehiago ere igozian 200 gora, eta momentu honetan gaur ez begiratu datua, baina aste hontako datua da, 160 etxe bizitza turistiko daude. Asko dia, bai, baino lehen baino desente gutxiago badia.
2008an Inurritzen 72 etxe bizitza babesture lehen erabilera baimena eman genuen. Libreak bai, baina bueno, babestuak 72. 2008an Salberdinen 104 etxe bizitza babesturen lehen erabilera baimena eman genuen. 2026an Salberdinen beste 230 etxe bizitza babestu bukatuko ditugu. 2025 udaberrian egin genuen etxe bizitzaren egoeraren eta etxe bizitza eta apartamentu turistikoen eraginaren inguruko azterlana dokumentuan jasotako datuetatik abiatuta, Zarautzen bizi parte hartze prozesua egin genuen, eta bertan etxe bizitzari lotutako hainbat gai landu genitun. Eta dagoeneko martxan ditugu hortikan hainbat gai. Zerrendatuko ditut. Etxe bizitza eta apartamentu turistikoak plan orokorrean arautzeko ostatu erabileren inguruko plan orokorraren aldaketa puntuala. Martxan jartzea eta horrekin batera ostatu turistiko berrien lizentziak etetea. Hasierako onarpena emateko dokumentua ia prest dago, azken ukituak emateko zai, eta laster jarriko dugu zuen esku, eta baita Zarauztarren esku ere. Eta aipatu duzu hori zuen mozio baten bitartez etorri zala, baina zuen mozioak eskatzen zuen moratoria bat apartamentu turistiko inguruan bakarrik. Hau, haratago dijoa etxe bizitzak, apartamentuak eta beste ostatu erabilerak. Hala azaleratu zalako prozesuan. Ondasuni ezinen gaineko zergan etxe bizitza hutsei egiten zein errekargua 150 ego dugu, neurri hori ere Zarautzen bizi prozesuan atera zan. Igual marragorriak dian horiek, herritarrekin partekatzen ditugunean, aldatzen dira marragorriak. Lokalak etxe bizitza bihurtzeko ordenantza berritzea, egungo legeria eta prozesuan jasotako ekarpenetara, horri gaur emango diogu hasierako onespena. Eta bertan landutako beste gai batzutan ere bagabiltza. Udaletxe bizitza zetuen ordenantzan eguneraketan lehenengo zirriborroakin bagabiltza, eta daukagunean zuekin partekatuko dugu berriz ere. Etxe bizitzen segregazioak errazteko bai lurrean, bai landalurrean plan orokorro irigintzarauen aldaketa bat lantzen ari gea, departamentuan oraindik, teknikariekin, eta ez dago oraindikan politikariekin banatzeko moduan. Segregazioak eta beste hainbat gai, bai bizigarritasun dekretura egokitzeko gaiak eta beste hainbat. Eta baserrietako segregazioen azterketa bat egintzan eta horri ere heldu nahi diogu. Lanketa horrekin egea, baina oraindikan departamentuan irigintzan egea lan horietan, esan nahi zuen batian lan asko daukagula, lan karga handia eta gauza askotan egiala, hauek dira batzuk adibidez. Eta guretzako lehentasunezkoak. Eta gune tensionatu izendapenaren izapidetzea, esan nizuen, ez da sorpresa bat, esan nizuen, uda inguruan helduko geniola gaiai. Ni hitzekoa izaten naiz eta hitza beteko dut. Eta oraindikan udan ez gaude, baina helduko diogu, uda baino lehen segurazki. Eta plangintza horren baitan, segurazki, gune tensionatu izendapenan egingo dan ekintza plan horren mamia, segurazki izango da, irita. Eta iritako hitzarmena, dakizuen bezala, tokiko gobernu batzarretikan astelehen honetan pasada, eta jendaurrean jarri ondoren eta behin betiko onespen eman ondoren, sinatu ahal izango dugu, eta espero dezagun, albezain laster, hori ere gauzatzen hastea. Alokabiderekin etxe hutsak mobilizatzeko lankidetza hitzarmena sinatzeko zirriborroa ere irigintzan dago, lanketa hortan. 2026an Salberdinen ere ikitzen ari diren etxe bizitza tasatuak dagoeneko zozketatuta daude, 2024an zozketatu zian, baino Lanpardoa 1002 eta Iritako sustapenak dira momentu honetan indarrean dagoen plangintzan esleitu gabe dauden sustapenak. Lanpardon 25 alokairu sozialeko etxe bizitza eraikitzeko proiektua ia bukatuta dauka Jaurlaritzak, aurkeztu du, baina egokitzapen batzuk egin beharra dago hirigintzako teknikarien iritziz, eta espero dugu 2027-2028rako esleipena edo egin ahal izatea. Amilubin, 21 etxe bizitza tasatu autobus geltoki berriaren gainean, espero dugu aurten bertan egitea zozketari udazken aldera. Eta iritan, 150 alokairu babesteko etxe bizitza eta zuzkidurako bizitoki, Jaurlaritzarekin hitzarmena adostuta, esan dugun bezala,
baina sinatzeke, eta, bueno, espero dezagun, epeak ere ez izatea oso luziak, jaurlaritzak berak ere interesa daukalako lehenbailen sustapen horiek martxan jartzeko. Gaur egun indarrean dagoen plangintzak posible egin du, eta badakitzetza izuela gustatzen, baina 2026an EAJak buru duen udal gobernuak martxan jarri zuen etxe bizitza planaren baitan, 500 etxe bizitza babestu inguru eraikitzea, laster salberrin bukatutoko beste 200 gora izango dira, eta Lanpardo Irita eta Milibi bukatzean guztira 1000 etxe bizitza izango dira. Zarauzko plan orokor berria idazteko kontratazioa amaitzear da, esleipenduna zein badakigu, baino errekerimendu fasean dago, eta laizter hasiko gea lantzen, datozen urtetan etxe bizitza babestu gehiago eraikitzea albidetuko den planaren idazketa. Desente gauza egiten egia, etxe bizitzak eraikitzeaz arago, etxe bizitza babestuak eraikitzeaz arago, eta ez nioke horri garrantzirik kenduko. Eta bozkatu aurretik, zuzenketa txiki bat, Irita sinatu aurretikan plenoti pasaberko da. Idazkari jauna, hala da. Plenoti pasaberko da Iritarena. Beraz, guendikan sinatu aurretikan, jende aurrean jarri, eta berriz ekarriko dugu Iritarena, ea halako baten baiezko emate diguzuen. Baina nik azpimarra bat jarri nahi dut. Eta da, EH Bilduk agintzen duen udaletxe nagusienean, Iruñan, aste honetan bertan, Pamplona subastará 4 parcelas municipales de uso residencial libre en el barrio de Rosadía. Ez to gehiago esateko. Alegia, Asironek badauka partzelak etxebizitza libre egiteko subastan jartzea, diruak sartzeko, txin, diruaren hotza askotan esan dut, agintean zaudenean bai, eta zaudetenean hor konpon. Hori da zuen politika, zuen nora ez. Hori esan da, bozkatu egingo dugu, 8. puntua. Lokalen erabilera udaletxe bizitza tasatuera aldatzeko udal horrenantzaren eguneratzeari hasiereko onespen ematen aldeko bozkak. 19 hau batez onartzen da. Behatzigarren puntua heltzeko moduan gea, edo eten bat nahi dezute, berua dago, eta aurrera jarritzen dugu? Bukatuko dugu, ados. Aurrera egingo dugu, 9. puntuarekin. Adineko pertsonentzako babespeko apartamentuak arautzeko erreglamenduaren akats zuzenketa. Xabier, mesedez? Gizarte zerbitzuetako departamentuak adineko pertsonentzako babespeko apartamentuak arautzeko erreglamenduan Gipuzkoako aldizkari ofizialean 2026ko maiatzaren 12an argitaratutakoa akats zuzenketa bat egitea proposatu du. Horretarako, gizarte zerbitzuetako departamentuak txostena egin du. Argitaratutako erreglamenduan aurkitutako akatsak zuzendu beharra dagoela justifikatzeko. Horiek horrela, eta herritarren arloko informazio batzordea 2026ko maiatzaren 21an egindako bileran aldeko irizpina eman ondoren, udalbatzak, hau batez edo gehiengoz, honako hau erabakiko du. Lehena, hasierako onespena ematea, Gipuzkoako aldizkari ofizialean 2026ko maiatzaren 12an argitaratutako adineko pertsonentzako babespeko apartamentuak arautzeko erreglamenduan antzemandako akatzen zuzenketari. Honako hauek dira. Lehenengoa, 23 artikuluko B atala, errenta ez konpuntagarrien zerrenda. Euskarazko testuan hau jartzen du. Gizarte larrialdiko laguntzak, diru sarrerak, bermatzekoak eta gizarte inklusiokoak. Horren ordez, honako hau jartzea. Gizarte larrialdiko laguntzak. Gaztelaniazko testuan hau jartzen du. Las ayudas de emergencia social y para la garantía de ingresos y para la inclusión social. Horren ordez, honako hau jartzea. Las ayudas de emergencia social. B. Bigarren erazkineko indicadores de baremación taulan, dimensión 5, rendes primarias, familiares y no familiares, gaztelaniazko testuan hau jartzen du. Total redes primarias, máximo 15 puntos. Horren ordez, honako hau jartzea. Total redes primarias, máximo 10 puntos. Bigarrena. 2026ko maiatzaren 12an, Gipuzkoako aldizkari ofizialean, argitaratutako adineko pertsonentzako babespeko apartamentuak arautzeko erreglamendua eta orain onartutako zuzenketak indarrean sartzea akats zuzenketa hau behin betiko onartzen denean. Hirugarrena, espedientea jendaurrean jartzea.
eguneko epean, interesdunek erreklamazio edo iradokusunak aurkeztu ahal izan ditzaten. Jendaurreko informazio tramitea jakitera mangora, eta udaletxeko iragarki taulan zein web horrian jarriko den, eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko den iragarkiaren bitartez. Laugarrena, erreklamazio edo iradokusunik aurkezten ez bada, erabakia behin betiko onartzutat emango da. Berari asko beste erabakirik hartu beharri gabe. Eskerrik asko, Xabier, txanda zabalduko dugu. Bozkatu egingo dugu beraz, 9. puntua. Adineko pertsonentzako AESPeko apartamentuak arautzeko erreglamenduaren arkatz zuzenketa den aldeko bozkak, 19 hau batez onartzen da. Eta honekin 10. puntura iristen gera, EAJ-PNV udaltaldeak aurkeztutako proposamena 2026ko basoaren azterketak euskaraz pasatzearen aldeko sostenguaren aldeko mozioa. Garbine, hitza emango dizut mozioa irakurtzeko. Eskerrik asko, Xabier. 2026ko basoaren azterketak euskaraz pasatzearen aldeko sostengu mozioa. Ikusirik hezkuntza kodearen 121 artikulua azterketa eta konkurtsoetan eskualdeko hizkuntzen lekua aitortzen duena. Ikusirik 2021ko abenduko zirkularra hezkuntza sisteman eskualdeetako hizkuntzen sustapenari eta balorazioari buruzkoa, non aurre ikusia den basoan azterketak eskualde hizkuntzan aurkezten ahal direla, kontuan hartuz 2012tik euskarazko irakaskuntza segitzen zuten ikasleek 2019ko erreforma arte basoaren azterketa batzuk euskaraz pasatu zitzaketela zehazki matematika eta historia geografia. Kontuan hartuz, 2025ko ekainean argitaratu den ministeritzaren erabakiak matematika azterketa aitzinatuko ibilmoldeari buruz ez duela zehazten zein hizkuntzatan erantzun behar den eta ondorioz orain arteko praktika bermatzen duela. Kontuan hartuz, unkituak diren ikasleak 2025-2026 ikasturtearen hastapenetik azterketa hori euskaraz egiteko prestatu direla, aitzineko urteetan jarraipenean eta orain arte ez zaiela kontrakotasunik jakinarazi, kontuan hartuz, prestakuntza hori hezkuntzaren zerbitzu publikoaren konfiantza eta jarraipen printzipio batean oinarritzen dela, kontuan hartuz, ekaineko matematika azterketa aitzinatu euskaraz pasatzeko debeku baten iragartze berantiarra, haustura bortitza eta arrazoirik gabekoa dela, kontuan hartuz, erabaki horrek 100 ikasle baino gehiago zailtasunean ezartzen dituela eta segurtasunik gabeko egoera pedagogiko bat sortzen duela eta gaztauen etorkizunerako ondorioak dituela, kontuan hartuz, Frantziako hezkuntza ministroak basoan hizkuntza minorizatuen lekua bermatzeko 2027ko neurriak hitzeman dituela eta 2026ko azterketa aitzinatua egutegi hortan sartzen dela, kontuan hartuz 2012 urtetik abiatua zen matematiketako esperimentazioa segitzea aterabide erraza, pragmatikoa eta errespetuzkoa litzatekela ikasleentzat eta estatuaren engaiamenduaren adierazgarri. Kontuan hartuz azterketak euskaraz aurkezteko 3 sareek publikoak, pribatuak eta sehaskak sustengatzen duten eskaera dela eta eskaera hori aho batez sustengatua dela Ipar Euskal Herriko parlamentari eta ordezkari instituzionalen aldetik, kontuan hartuz euskara dela Europako hizkuntza zaharrena eta Europako hizkuntza gutxituen gutunak bigarren hezkuntzan hizkuntza gutxituen erabilera bermatzeko neurri zehatzak eskatzen dituela, Zarauzko udalak sustengo osoa adierazten die euskarazko irakaskuntzan sare ezberdinetan ari diren ikasle, familia eta hezkuntza taldeei. Galde egiten dio Bordeleko Akademiako errektoreari behin-behinean euskaraz pasatzeko aukera atxikitzea 2012tik indarrean den esperimentazioaren jarraipen gisa matematika azterketa aitzinatua lehen mailako ikasleentzat. Dei egiten dio Frantziako hezkuntza ministerioari 2026ko ekaineko azterketetan eskualdeko hizkuntzen egiazko kontsiderazioa berma dezan, luzamendurik gabe bereziki matematikako aurreratu azterketan. Lehen mailako ikasleentzat eta ahozko proba handian terminaleko ikasleentzat. Oroitarazten du hizkuntza gutxituen aldeko diskurtsoak ekintza zehatz eta koherenteetan islatu behar direla. Eta goraki aldarrikatzen du euskararekiko atxikimendua gure lurraldeko ondare bizia baita.
Eskerrik asko Garbine, txanda zabalduko dugu. Inazio, lehen txandan, zure daitza. Bai, gure ustez hau ez da gai simboliko bat, baizik eta hezkuntza eskubidez, aukera berdintasunaz eta ikaslien segurtasunaz da. Ikasle batzuk ikasturte osoa euskeraz prestatzen daue, gutxienez, eta arrazoizkoa da, azterketak euskeraz inalizateko aukera izatea. Aste honetan jakin dugu, 2028tik aurrea, euskeraz azterketa bat iteko aukera izango duela. Ez da nahi edo behar dan emaitza, baina bai da aurrera pauso bat, eta garbi da euskaran alde bermatzen jarraitu berdala. Zer eusko duelak ez daka Frantziako hezkuntza sisteman erabakitzeko kompetentziarik, momentuz. Baina bai adierazi dezake, bere babesa euskeraz ikasteuen ikasle eta haien familiai. Orduan, horregatikan alderdi sozialistatik guk alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Inazio. Eider, arratsaldeon, lehen txandan zure daitza. Bale, gu moziontan adierazi edo eskatzen denan alde gaude, eta horren arrazoia da, gaur egun hainbat egoera eta testu ingurutan oraindik, euskara bigarren mailako hizkuntza moduan dela tratatu Euskal Herrian, eta hemen dakarkiguna edo hemen ekarri dezuten mozioa dela horren adibidetako bat. Gaur-gaurko oraindik, Etxepare Lizeoko eta Zeazkako ikasleek txikitatik euskara huts ezin dituzte behaien ikasketak eta sare publikoan hainbatek elebietan. Eta 18 urte betetze ardianean, Parisetik, baixoko azterketa guztiak, frantsesez bakarrik, egitera behartu dituztela, naizta 2019 arte, euskaraz egitea posible zen bai matematika, eta baita historia geografiako probetan ere. Astelehen hontan, jakinarazi du, Frantziako hezkuntza ministroak, 28tik aurrea bai inar izango dela ikasgai bat, eta bukaerako ahozko handia deitzen dioten proba euskaraz. Beraien ustez, erabaki honekin, sail elebidun baten aitortza da. Bai, eta egia da euskaraz azterketa bat inal izango dutela gazte hauek, eta nola baite ofizialtasun minimo bat eskaintzen zaio lagune horretan, baina horrek ez du kentzen modu sistematikoan eskubideak urratzen dituen hizkuntza politika bat duela Frantziako estatuak. Azken erabakiak duela astebeteko egoera baino, egoera optimago baten edo hobeago baten jartzen gaitu, edo hala izango da, baina Frantziar estatuak argi utzi du berriro ere, euskara bigarren mailako eta zapaldu dezaketen hizkuntza dela. Euskarak, frantsesak eta espainolak bezain besteko funtzio bete edo izan ditzake. Azterketa guztiak egin ditzakegu euskeraz, lan egin dezakegu euskeraz, ikerketa zientifikoa egin dezakegu euskeraz edo kultura sortu ere egin dezakegu euskeraz eta euskaratik. Baina horiek euskeraz egiteko baliabideak behar dira. Eta bertako administrazio eta komunitateari badagokigu, bai, baina Frantziar eta Espainiar estatu egituri ere badagokie baliabide horiek jartzea. Edo behintzat, hizkuntza politika ez zapaltzaileak egitea. Eta zoritxarrez, azken hilabetetan, horrelako beste hainbat adibide edo adierazle izan ditugu eta aipatu nahiko nituzke pare bat. Hau ez dalako gertaera soil edo isolatu bat. Martxoan adibidez jakin genuen, Errenteriako udaleko posaketa publikoetan jarritako helegitan atzean badaudela herritarrak antolatuta. Eta gaina, eraso antolatu hauen atzeko protagonista nagusiak ez diala Vox edo PP, batzutan lehen kolpean hori uste bai egu. Kasu honetan, Espainia mailako ezkerreko espazioetatik ari dira euskararen aurka egiten. Edo beste adibide bat, Ipar Euskal Herrian adibidez, euskararen erakunde publikoaren aurrekontua igotzea eskatu dute, azken ikerketek badiotelako gaur egungo berakada eta larrialdi egoerari aurre egiteko eta 2050erako norabide aldatuta izan nahi baldin badegu lurralde horietan, aurrekontu hori gaur egungo aurrekontua oso txikia delako, igoera txiki bat eskatu zitzaion, eta Frantziar estatua daukan bere atalean ez du igoerarik onartu. Beraz, albiste hauek eta zoritxarrez askoz gehiago ekarri ditzakeu, hauek oso argi uzten dute erakunde publikoei batetik badagokigula erantzukizunez jokatzea, are gehiago ere euskaldunetako erakunde publikoei, eta horregatik esango diogu gaurko mozioari baiet. Baina hortaz aparte ere honek argi uzten du herritarrok antolatzen jarraitu behar degula, euskaltzarok antolatu egin behar dugu. Eta horregatik, Baxua Euskarazek ekainaren 6an Bordelen edo ekainaren 13an Euskalgintzaren Kontseiluak deitutako manifestazioa eta joateko deia egingo dugu, zarauztarrok badaukagulako indarra emateko aukera.
Eskarik asko, Eider, lehen txandan, Garbine, zure daitza. Eskerrik asko, Xabier. Baixo euskaraz egiteko eskaera babesten duen mozio hau aurkeztu dugu alderdi abertzaleagaren aldetik ezinbestekoa delako guretzat Euskal Herritar guztien hizkuntza eskubideak bermatzea izan Donostian, Iruñan edo Baionan. Estaturik gabeko nazio bat gara eta gure hizkuntzak errealitate desberdinak bizi ditu egokitu zaigun eremu administratibo bakoitzaren arabera. Nabarmen egoera zailena frantses estatuan dagoen eremuak bizi du eta ezinbestekoa da mugaz bi aldeko euskaldunok aldarrikapenetan bat egitea gure txikitasunetik eragiteak dituen zailtasunak ikusita. Jokoan daude, bai gure hizkuntzaren biziraupena eta baita euskal gazteen hezkuntza eta hizkuntza eskubideak. Egoeraren bilakaerari begiratzen badiogu Ipar Euskal Herriko gizarteak autu garbia egin du azken 2 hamarkadetan 2004tik 2025 euskarazko irakaskuntza murgiltzea zein elebiduna hautatzen duten ikasleen proportzioa 24,5tik 43,8ra igo da lehen mailan. Bigarren mailan ere hazkundea nabarmena izan da, lizeoetan adibidez eskaintza elebiduna duten zentroak 15tik 12 diraia. Datu hauek erakusten dute euskaraz ikastea gizartean errotuta dagoela eta goraka duala grina hori baita iparraldean ere. Hala ere, bide horretan oztopo politikoak aurkitu dituzte Lapurdin, Nafarroan eta Zuberoako ikasleek. 2012tik 2019ko erreformara arte, ikasleek matematika eta historia eta geografia euskaraz egiteko aukera zuten. Frantziako gobernuaren erreforma hark eskubide hori murriztu zuen arte. Edward Jeffrey ministroak iragarri berri du 2028tik aurrera espezialitate bat eta ahozkoaren zati bat euskaraz egin ahal izango direla, baina euskal hezkuntza komunitateak irakurketa kritikoa egin du. Sinesgarritasun falta egotzita batetik neurria 2028rako iragarri dute, hauteskundeen ondoren alegia egongo arduradunak hor egongo ez direnean. Eta erreforma aurretik bi ikasgai euskaraz egiteko aukera ere ez duelako bermatzen bestetik. Bat egiten dugu beraz, mugaz beste aldeko gure herrikideen aldarrikapen irmoarekin, 2026ko matematika azterketa aitzinatua euskaraz egiteko eskubidea bermatu behartzaile egungo ikaslei, euren etorkizun akademikoa hipotekatu gabe. Eskerrik asko, Garbine, bigarren txandarako aukera. Bai, Garbine, bigarren txandan zure daitza. Bueno, txanda bakarrian inezaken, baina... Bueno, amaitzeko. Gure nazioak bizuen zatiketa administratiboak euskaran duen eragina ere nabarmendu nahiko nuke. Euskal Autonomia Erkidegoan euskara ofiziala da eta D eredua nagusi. Nafarroan ofizialtasun zatikatua daukate zonifikazioan eraginez eta D ereduan ikasteko arazoak ugari dira euskal eremu izendatuan ez dauden herrietan. Iparraldean daukate egoeraik prekarioena. Frantsesa da hizkuntza ofizial bakarra eta euskara eskualdeko hizkuntza hutsa. Eskaintza egon badago, baina sehaskaren eta eragileen borrokaren menpe dago eskubide subjektibo indartsurik gabe. Datu hauek erakusten dute Euskadien erakundetzeak duen garrantzia, gauza askotan, baina baita euskaran ere. Eta aitortza bat merezi dute herri honetan euskal erakundeak sortzeko eta horietatik euskara sustatzeko lan egin dutenek. Batzuen eta besteen mespretsuak ere jasan behar izan zituzten gainera. Parlamento Baskongado eta horrelakoak entzun behar izan zituzten. Baina lan horren emaitza da gaur egun bereziki Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian dugun egoera. Nafarroarekin eta iparralderekin alderatuta nabarmen hobea. Zailtasunak zailtasun, bai, baina nabarmen hobea. Eta erakundetze horretan, gure alderdiak, EAJak izan duen papera nabarmendu nahi dut. Ez soilik nabarmendu, baita konpromisoa berretsi ere. Gaur EAJ ordezkatzen dugunok kate beraren kate begi garelako. Eta gure herriarekin eta gure hizkuntzarekin konprometituta jarraitzen dugulako. Eta halaxe jarraituko dugu. Eskerrik asko, Garbine, honekin bozkatuko dugu 10. puntua. Eusko Alderdi Jeltzalea PNV udaltaldeak aurkeztutako proposamenaren aldeko bozkak 19 aho batez onartzen da. Eta honekin 11. puntura iristen gera eskari galderen txanda. Eskari galderarik ez badago, arratsaldeko 8 eta 25 minutu direnean bukatutzat ematen dugu gaurko udal bat. Eskerrik asko danoi, gabon pasa.